Urtarriak 29, goizeko 10 eta 36 minutu. Etzen nire intentzioa, elkarrizketa bat baino gehiago egitea, baina Uneirekin egin nuen hartan, nire barrua beteta sentitu nuen, tentsio puntuan egon nintzen, baina konturatu nintzen berriz ere nire erosotasun egoeratatik irtetzeak zenbat ematen didan. Eta aldi berean, nire helburua, hau da, gizarteari, pertsoneri bizitzaren beste ikuspuntu bat ematea eta pentsagaztea, hortarako elkarrizketa hauek iruditzen zait beste bide bat direla. Orduan, ez dakit zenbat elkarrizketa gehiago izango diren, baina ez da azkena izango. Hori baki, zenbat ez dakit, baina azkena ez da izango. Gaur, Oier Sanjurjo Mate, daukat parez pare edo aurrean edo bestaldean. Oier niretzako pertsonea garrantzitsu bat izan da, nire bizitzan. Berarekin hasi nintzelako, esan duen bezala, bizitza beste era batera ikusten. Apa, Oier, mila esker aukera emateagatik. Egunon, Josu, eskerrik asko zuri, gonbiteagatik, eta ez dakit, gizu konfiantza badugu, eta gustora erantzungo dituzue galderak, eta tarte bat badugu hemen berriketan ibiltzeko, interesgarria iruditzen zaizuen nik kontatu aldizkizu denak. Pare bat gauza, Josu, Izan. zorionak, ongi ahoskatu duzulako edo azentua ongi jarri duzulako nire bigarren abizenean, bai, Mate, jende gutxik esaten duela, oseak, zorionak. Eta bestetik esan, justo aurkezpena egiten ari zinela, aprobetxatu dut eta arnazketa ariketak egiten aritu naiz. Bakizu pizka eta atentzioa lantzeko eta fokoa mantentzeko, zer ditzen? Itzengo hortaz. Eta seguru interesante izango da, interesgarri izango da, seguru nago, Oier. Beago. Azteko, Oier, galdetu nizun, nor zen Oier, nolakoa zen Oier, orain dela 15 urte. Vale. Bueno, potente hasten zara, eh? Oier, orain duela 15 urte, ez dakit, ez eguzatzen esatea beste pertsona bat zela, ez? Edo desberdina nintzenik zen, ni pertsona berdina naiz, baina, bizipen desberdinak izanik, nortasun identitate bat jorratzen joan ez nire bizitzan zehar, ez? Eta duela 15 urteko bizipenekin nintzen Oier, modu horretako Oier, eta gaur egun naizen Oier, alderatuta garaiaitako Oierrekin, aldatu da, hein handi baten. Lehenago, gain duela 15 urte justo nengoen, futbolariaren pertsonaian sartuta erabat. Hori zegoki delako, nik uste dut ere. Eta horretan nenbilen. Eta orain, beste zeregin eta, nola esaten da, prioridade edo lehentasun batzuekin, beste identitate batekin. Hola, aldatu bada, behintzat, nola aldatu da zoriontasun maila? Vale. Zoriontasun maila. Zaila da erantzuten, nik ez nuke esango ere lehenago zoriontsuago nintzenik, edo ez nintzenik orain bezain zoriontsu. Nire modura, zegokidanean nintzen zoriontsu, edo hori uste nuen, behintzat, baina egia da orain, pizkat horretaz ohartzeko denbora edo tarte gehiago dudala eta horri erreparo gehiago egiten diodala, ez? Lehenago, kasik igual, piloto automatikoan nengoen
ez, burbuila horretan sartua edo errueda horretan sartua, eta ez nintzen gelditzen, pizkat zaporea hartzera, ez, momentuari, eta orain konstienteagoa naiz, zerrek on egiten didan, zerrek kalte egiten didan, nola nagoen emozionalki, eta orduan orain naiz gai esateko, ostras, momentu honetan zoriontsu naiz, edo ez naiz, edo horrela nago, eta lehenago igual ez nuen horretarako, tartea horren errez aurkitzen, edo hartzen. Ze ono, Mm. Ba, nik oier orain dela urtebete pasatxo, ezagutu nuen, urtarrilak 14 zehazki, etxean bigotari asko entzuten nion, garai hartan, bere inguruan asko hitz egiten zela arnasketaren inguruan, arnasketak zuen garrantziaz, nik, bueno, orduan eta oraindik ere ahotik arnastekoa naiz, kontziente espa naiz, eta garai hartan marka aldizkaria asko irakurtzen nuen, eta halako batean Oierren artikulu bat irakurri nuen, eta asko pentsatu gabe berakin kontaktatzea erabaki nuen, ni Iruñara joaten bainitzen astean 2 aldiz, Oier, bueno, garai hartan Iruñan bizi zen, da gaur egun ere uste dut bertan bizi dela, eta bere etxeko ateak parez pare, ireki zizkidan, oso gertuko tipoa, eta bai, oroitzapen oso ona lehenengo egunekoa behintzat, hurrengo egunak geroxeago itzengo ditugu. Eta oier, nola gogoratzen duzu hasiera hura? Atzo, aspaldiko partez, bolteko ariketa egin nuen, eta 26 segundo egin nituen. Zer oroitzen duzu hasiera hartaz? Esan barra dut, esan duzula, orain momentu batutan ere, ohartzen zaela ahotik arnasten duzula, beraz, ez dakit nik oso ongi egin nuen lan, edo oso ongi irakatsi nizun. Teorian, ez, sudurreko arnasketa ja barneatua beharko zenuke, baina, bueno, bromak aparte, gogoan dut, eta nahi dut lotu pizkatzuk aipatu duzunarekin, ez? Nola ausartu zaren elkarrezketak egitera zure konfort egoeratik edo erosotasun egoera horretatik ateratzen zarelako eta horrek ematen zurako bizitasun hori, eta ni pizkat berdin sentitzen nintzen zurekin hasi nintzenean, ez? Duela urte bete, nola baita esateko hasi berria nintzen arnasketa instruktore lanetan, jendea hartatzen, konsulta pasatzen, eta hori nietzako berria zen, ulertzen nik futbolaria izan naiz, eta hain batean, terapeuta moduko bat, edo konsulta pasatzen dituen pertsona bat, jendea hartatzen, ez dutana ezagutzen, ze pentsatuko duten itaz, orain oier futbola izan dako hau sartu da movida honetan, eta ze haizek jodio, ez, buruan, orain honetan sartzeko, beldur horiek, ez, azken finean beldurra da mugiarazten gaituen zerbait, ez, ongi kudeatuta, beldurra importantea da, gauza da, horrek gain egiten digunean eta ez digunean ongi kudeatzen, ez, baina horrela nengoen zurekin hasi nintzenean, Josu, pizkat, zarantzakin, nire buruarekin pizkat zorrotz, ongi egingo ote dut, erosiko ote dit nik saltzen diodan hau, ez? Nik nire honena ematen eta askotan ere autoexigentzia eta perfekzionismo horretan gehiegi murgilduta eta orain prozesuan ari naiz ikasten, ez? Pizkat soltatzen hori ere, ez? Igual zorrotzea naiz nire buruarekin, dena ongi kontolatua eta ongi egin nahi izaten saiatzen naiz, eta hori ere neurrian, hori ere kontolatu ez, hitz hori ere ikusten duzu nola nire subkonstentea, hori ongi kudeatzen ere ikasi behar da, ez? Dena neurrian, nik baut oxigenat manteitzen ikasi nuen, ez? Formakuntza hau, arnasketana, eta han nire deskribapenean badaukat, niretzako klabea dena bizitzarako jarraibide moduko bat, ez? Bizitzan oreka da klabea niretzat, ez? Oreka zentzu guztitan. Osea, korputzak beti oreka bilatzen du, ez?
pH-an oreka, gastrukean oreka, sistemetan, gorputzeko nerbio sisteman oreka da niretzako funtsa bizitzan, eta oinarria. Zenba gauza, Oier, esaldi Ai, batean. gehiegi, ez da, erantzun baterako. Zenba gauza, bai, kontrola, eduki beharra, Mm. perfekzionismoa, bai, landu beharreko gauza asko guztiok ere. Beldurra, Beldurrak, bai, ze esango bai, dute bai. nitaz, ze pentsatuko dute. Nola den bizitza, eh? Deno daukagu antzerako zerbait, hor barruan, baina, bueno, Bai, horregatik da ere bizitza interesgarria eta jolas moduan hartzen dut nik, eta laxe behar dela uste dut. Eta baintxe izan duzula, ba, bai, urteete pasada eta konstiente naiz oraindik ahotik hartzen duela, baina orain esan duzunean berriz ere. Ze nik egia da, eta zuk badakizu hasi ginenean, bai, nik ezin nuen, niri kosta egite zait ahoa itxita egotea. bai. Eta orduan, ba, automatikoki, hau irekita egoten naiz gehienetan, eta ahotik hartzen dut arnasa. Esan dizut, boltarena, goratzen dut, lehen aldiz egin nuenean zurekin, 7 segundu iraun nituela. Gaur egun, 26. Eta gehiago praktikatuko banu agian, gehiago izango litzateke. Esplikatu ikuzu, mesedez, Oier, zertan datzan, zuk lantzen duzun arnasketa funtzional honek. Ados. Bira, eta eskerrik asko zure kanaletikan hau azaltzeko aukera emateagatik, ze konstiente naiz ere nire Instagrameko portalean edo, buelta bat eman barri dio dela, non zeo zer jarri behar duan azalduz zer den orain nik egiten duana, ez? Eta zer lortzen den arnasketaren berreziketarekin, ez? Zen gu jaiotzen gara ongi arnasten dakigula, ez? Zuk nahi baduzu ikusi arnasketa funtzional bat zer den, ikusi jaio berri baten arnasteko modua, ez? Da, nik lantzen duana da, jendeak azteko ez daki, ez da konstiente nola arnasten duen, hori azteko, ez? Zen da gauza bat automatikoki egiten duguna. Eta, pues, motibo ezberdinengatikan, ez diogu gure gorputzeko zelula guztiei behar duen oxigeno kopurua eskaintzen, arnasketa pobrea delako. Eta orduan, nik egiten duana da, patroi hori aldatu badagoelako arnasteko modu egoki bat. Nik ez nekien, eta flipatu duta geratu nintzen. Nola badagoela ongi arnasteko modu bat? Bai, eta eske gehienak arnasten dugu gaizki. Eta gaizki arnastean ez diogu gure zelulei behar duten oxigenazio maila ematen. Eta orduan, ez badugu ongi oxigenatzen gure gorputza ongo da nekatuagoa, laino mentala, egongo gara, emas irritable esaten dena, ez, apatikoagoak, ezkorragoak, dena kostako zaigu gehiago, orokorrean, ongi arnasten baldin badugu, edo ikasten badugu, edo berriro ikasten badugu ongi arnasten, izango dugu ongizate handiago bat orokorrean, ez, klaridade mentala, pentsamendu positiboagoak, errendimendu handiagoa, energia gehiago lortuko dugulako. Eta orduan, ariketa batzuen bitartez, hasten gara entrenamentu bat osatzen, non haukan iraupen mota bat bakoitzaren garapena edo abiaturaren arabera, non poliki-poliki hasten garen patroi hori aldatzen eta ikonsienteki barneratzen zein den ongi arnasteko modua. Eta gero, hori behin lortuta, zuk esan duzu, ez? Orain 25 segunduko bolt edo hori bolt da jendeantzako da test moduko bat non neurtzen dugun zein den pertsonaren oxigenazio maila, bai? 25 segunduko baldin bada, oxigenazio maila egoki eta on batean zaude Josu orduan, egongo zara, indartsuago, gustorago zure buruarekin, energia gehiago izango duzu, edozein eguneroko ekintza burutzeko. Ditzen dut, zurekin hasi nintzenean, hasierako asteetan, galdetzen zen idala, Josu, zerbait igartzen alduzu eta nik eratzen oraindik nik bat ere, eta gainera hasierako asteetan, esan lehenengo egunetik esparadrapoarekin hau itxita lo hasten, lo egiten hasi nintzela, eta hasierako asteetan dexente kosta zitzaidan,
baina ba, aste denbora pasala, gogoratzen dut gure arteko elkarrizketak ere sakonagoak zirela. Aste, bestak izan bat aste izango zen, hiru lau aste eta gero, nik ere igartzen nuen ahoa itxita lo egiteak onurak ekartzen zizkiala. Behin edo behin, espadarapoa gauez soltatu edo gabe egiten nuenean, igartzen nuen, bueno, ba, hau hasiku edukitzeaz aparte, nire deskantsua ere etzela berdina. Eta goratzen dut pazientziaz hitz egin genuela. E, galdetzen zenidanean, zer igaro edo zer, eta zuk, pazientzia, eta ni hausnartzen hasi nintzen, eta esaten, ba, orain esaten duzula, bai, egoera desberdinak aztertzen hasi, eta konturatu nintzen alaxe zela. Bai, pazientzia handiagoa, gauzaekin gauzen aurrean, zure erantzuteko modua zen, beste serenidade batekin, beste, bai, gauzak perzibitzerako orduan, beste ikuspuntu, ba, malguago, edo, esan nahi dut, esan nula reakzionatzen horren azkar edo bote prontoan esaten dena, ba, esaten zen, a ber, ba, zenuen beste erantzuteko modu bat, pausatuagoa, zakit, erantzun orekatuago bat emateko, gauzei, gauzak bere osotasun horretatik ikusteko almena ere, hasi zinen lantzen, arnasketa lantzen hasi ginen horretan, Esan nahi dute, puntualizatu nahi dut, ahoa estaltzerakoan, bai, egin duzuelako keinu bat, Bai, orain bakizu gomendatzen dugula goitik bera estaltzea, bai, aha, bai, dena estali beharrean, eta jendeak, karo, ikusten baldin badu bideo hau, espero dugu jende askok, Josu? Ez dezala esan, no, nik itxiko dut ahoa gauean. Ze, behar da, test txiki moduko bat pasa, jakiteko ea posible duzun hori egin gauean, zeren, bueno, ez da, bueno, kontu izan behar da, ere, azkenean, jendean osasunarekin ari gara jokoan, edo jendean osasuna hor dago, eta ez da alaiki gomendatzen den gauza bat, ba, ez tali zu, ahoa gauean loiteko usiko duzu ze onurak eta nola nabai duzu. Ez mundu guztiak ezin duelako ere, magun bate konstrukzio handi bat daukala sudurran, eta esaten dugu, estaldi ahoa, eta igual, arazoak izan ditzak, ulertzen diazu, orduan, hori puntualizatzeagatik, besterik gabe. Eta egia da, arnasketaren zera honekin hasten garen, entrenamentuekin hasten garen bakoitzean, nik esaten diot jendeari, egizu nolako azterketa moduko bat nola zauden gaur. Vale? Izateko irudi mental bat, nola iritsi zaren, eta gero, zen arnasketan prozesua eta esaten zen pazientzia. Zen gauzak ez dira egun batetik bestera aldatzen edo lortzen, Eta hori da, pizka bat ikasi behar duguna berriro, Ba, gaude gizarte batean non nahi dugun dena ja, instantaneo, eta arnasketaren prozesua, patroi hori aldatzea eta buruari informazioa bidali, ez horrela, horrela. Horrek behar du prozesu bat, eta luzea da, 2 hilabete, 3, bakoitzaren erritmoaren arabera, Orduan gauzak poliki, mimoarekin, atseginez, eta horrela lortu behar dira, eta landu behar dira, Eta orduan, nik esateo jendeari, egizu irudi mental bat nola zauden. Zeren bestela, prozesuan sartuta gauden horretan, nabaritu zu aldaketarik, eta, bueno, ba ez pentsa, tal, bueno, beto deskansatzen dut, baina aldaketa sotilak dira, kasik sumatu ezinak, edo oso arreta handia jarri beharreko aldaketak dira, baina txikitasun horretan oso handiak dira, Barruan gertatzen den iraultza bat da, berkokatze bat, berorientazio bat, eta denak forma hartzen duenaren aldaketa moduko bat izango nuke dela arnasketarena. Azken finean, barkatu Josu, bai, ariketak iteakoan, ematen diozu zure gorputzari eta zure buruari tarte bat zure buruarekin egoteko, Zuri kaso pizkat egiteko, barrura begiratzeko. Eta hori egiten hasten garenetikan, ja hasten gara erreparatzen,
gure gorputzean, momentu presentean, kaso egiten gure gorputzari. Ez gaude ohituak kaso egitera gure gorputzari, eta gure gorputzak bidatzen dizkigu seinaleak, eta esaten digu, mesedez, jaitsi nola da, ritmoa, behar du deskansatu pizkat, mina daukat hemen geldi, tal. Ez digu kasoik egiten, eta bagoaz ez, pun, aurrera. Eta orduan horrek ematen digu, arnasketak hori ere ematen digu, besteak beste. Aipatu duzu, gorputza entzutea, Hmm. eta zure beste elkarrizketen baten, entzuna dizut, hortaz hitz egiten, ez? Gorputzari entzuteak duen garrantziaz. Pentsatzen dut, goi mailako kirolari izana zara, eta lehen azaldu duzu moduan, garaia hartan burbuja baten barruan moduan zeuden eta era batera mugitzen zinen. Zein momentutan konturatu zinen edo hasi zinen gorputzari entzuten, kasu egiten, konta iguzu pixka mesedez. Ze garrantzia du? Nik beti izan dut toke hau, esan nahi dut, azaldu nahi dut. Futbolari nintzela ere, pizkat paper horretan sartuta, ez, eta horrek pizkat irentsita, neukan olako futbolarekiko harreman berezi bat. Esan nahi dut, futbolaren munduarekin nik ez dut inoiz bat egin guztiz. Delako mundu pizkat iluna, interes handikoa, oso kompetitiboa, interesak, orain bai, gero ja ez zaitut behar eta ez ditut kasuik egiten, pizkat, ez? Eta nik baloreekin, ez dut konpartitzen, ez? Horrako zera, munduak edo egoerak. Hori izan da, ze momentutan ikasi nuen nire gorputza ikaso egiten, duela gutxi Josu, eta hendikan ikasten ari naiz. Ikasten ari naiz, esan dizuan bezala, prozesu hau luzea da. Eta eske lehen ez nion kaso hostiarik egiten. Horregatik izan naiz futbolari profesionala hainbeste urtean. Zer nire gorputzak esaten zian, geldi, ezin dut, mina dut, eta boltaren, antiinflamatorio eta entrenatzera. Eta eguneko una ematera, eta horrengoan ere, eta minakin jolastu, eta bestela ezingo nintzen futbolari profesionala izan horren beste urtean. Ulertzen, nik maltratatu dut modu bateago esateko nire gorputza. Nire gorputzak genetikoki, pues, eman dit aukera hori, fizikoki nahiko errendimendu handiko fizikoa izan dudalako, eta horri eska izan naiz futbolaria, baina nik zigortu dut nire gorputza, eta kontzentre naiz, eta ditut nire tarak, eta albo kalteak, hori horrela da. Orain hasi naiz pizkat nire gorputzai erreparo egiten, eta inbeste urtean eman ez dioan kasoa edo arreta ematen, eta behar dut konpentsatu. Hor oraindikan desoreka baitago, eta badakizu lehen esan dizut, oreka behar dudala, oreka dela pizkat puntxa edo, eta hor oraindik badut zer landua. Bueno, pausua da, kontziente zera, eta pausu Hori. garrantzitsua da, egia da, bai. Elkarrizketa, zure beste elkarrizketa egiteko baten entzun izan dut, antxietatea, antxietatea hitz egin duzula. E, nola, nola kudeatzen zenuen, kudeatzeko aukera baldin zenuen, eta zeintzuk ziren goi mailako jokalari zinela zure kezkak ezin egonak? Kudeatzen nuen ala moduz, Josu. Inork Mm. ezian erakutsi, ez? Eta da gauza bat, pues, eginean, alduzun moduan edo ikasten duzula, ikasi baldin bada hitza. Mhm. Te vas haciendo, ez? Ez dakit, vas esperientzia hartzen, egoera horietan hainbestetan zure burua ikusi duzunez, presio eta tentsio maila altu horietan egonik,
kasik ere zure burua, gorputza ohitzen da horrelako egoeratan egotera, eta astebururo azterketa bat pasa behar izatera, eta kritikak jasotzera, bai onak bai txarrak, ohitzen zara horretara. Baina nola kudeatzen duzu? Erraminta argi eta garbirik gabe, alduzun moduan, harrapatzen zaituen bezala. Bai? Zeneukaten laguntzarik emozioak kudeatzeko. Gutxi xamar. Orain duela 10 urte hasi zen coachinga eta pizkat modan, eta zeo zer egin nuen horrekin lotuta, eta horrek zeo zer lagundu zian burua garbi mantentzera, ez gehiegi pentsatzera, eta holako, ez, mezu horiek pizkat barneatzera, baina, bueno, nik uste dut hor badagoela oraindikan lan sakona egitekoa. Behar delako, ez, futbolari batek edo kirolari batek, bueno, beste edozein langile bezala, ez dakit, ez dut esan nahi nik ezagutzen dudanetik hitz egiten dut, behar dute norbait hor laguntzen eta akonpainamendu bat egiten, ez, eta ulertzen nola dagoen eta zergaiti dagoen horrela, eta baina askotan ere, nik uste dut hori beharrezkoa dela, baina nozbait ere esan dut, Josu, eta ezakitzuk ze iritzi duzun honen inguruan. Guraso naizenetikan ere, esaten dut, baina ez algara hori eskaintzen badiogu ere gehiegi edo sobera babesten ari pertsona, ez? Ez alda hobe bera que se forje, ez? Eta esperientzia horiek bizita que se vaya curtiendo sobre la marcha eta ikasten eta bere barne estrategiak eta mekanismoak sortzen gaizki pasatuta, noski. Gure aurrekin zer nahi dugu? Dena ongi izatea denbora osoan edo gaizki pasatzea ere horretatik ikasteko eta gaizki egoten ikastea ere jakiteko zer den gaizki egotea. Ulertzen eta, ez? Hor zalantza ditut, ez pentsa. Ez da erresa.